Bizkaia maite, atzo goizean ikusi zintudan, soineko xuriz jantzia, buruan orlegi, bihotzean sua. Nere gogoaren ertzetik pasatzen, zure usain gozoa lana, amodioa itxasoa. Nere baitan sartzen, atzo goizean entzun nuen, zure berbaren oihartzuna, zure kantaren fereka, bihotzean kilika, eta oihartzunaren haunditasunean murgilduz joan nintzen. Bartarratxean arbasoen baratzaren ondoan, bertxotan eta dantzan, lotu zinen alai pipereta gatza. Sabele manko Bizkaia maite, atzo goizean ikusi zintudan, soineko xuriz jantzia, buruan orlegi, bihotzean sua. Olerkari penatuaren gozo eta mina, amodio eta kanta, zure berbaleun, zure gatzaren bizia, zure burdinaren goria dira gaur. Kaixo, egun on denoi. Benito Lertxundiren Bizkaia maite kantuarekin eman diogu hasiera gaurko ekitaldiari. Baina, ezer baino lehen, gaur gurekin egongo diren bi artista handi hauek aurkeztu nahi dizkizuet. Ainara Ortega eta Iñaki Salvador. Txalo bero bat beraientzat, mesedez. Ongietorriak 29. Donostiako Koldo Mitxelena sari banaketara. Hau da, literatura lehiaketaren sariak banatzen diren ekitaldi honetara. Honen bidez, zuen irakurtzeko eta idazteko zaletasuna bultzatu nahi da. Gure asmoa, marrazkiz, literaturaz, bertsoz eta musikaz osatutako ekitaldi poetikoa da. Eta
horretarako, irabazleen lanak entzuteko, ikusteko eta gozatzeko aukera izango dugu. Eta orain, aurten epaimaikide izan direnak aurkeztu nahi dizkizuet. Har ditzagun txalo bero batekin mesedez. Iñaki Martiarena Matxin komikigilea, Arantxa Urreta Bizkaia idazlea, Matxin, bai. Ignacio Mujika idazlea, Ana Magalón idazlea, Beñat Gaztelumendi bertsolaria, eta Yolanda Arrieta idazlea. Aurten, 1118 lan jaso dira guztira. 269 komiki, 41 olerki, 386 ipuin, 152 bertso, iaz 78 jaso ziren, eta 60 mikroipuin, iaz 33 jaso ziren. Saritu ez gain, 40 aipamen berezi egingo dira. Epaimaiari asko gustatu zaizkion lanak izan direlako. Eta, orain bai, hementxe dauzkagu gure gaurko protagonistak. Sar daitezela mesedez, aurtengo sarituak, txalo bero bat beraientzat. Eta orain, ekitaldiari behar bezalako hasiera emateko, Donostiako Euskarako Zinegotzi ordezkaria dugu gurekin. Miren Azkarate Bilar, gerturatu mesedez, txalo bero bat erentzat. Egun on guztioi eta ongi etorri pleno areto honetara. Badakit gehienok sarituen senitarteko lagun izango zaretela eta beraz pozik eta unkituta eta egongo zeratela. Nik lehenengo eta beste ezer baino lehen, zorionak emanez hasi nahiko nituzken ere hitzak. Zorionak hemen zaudeten hoi, sariren bat irabazi duzuelako, baina batez ere zorionak eta eskerrak parte hartu duten guztioi. Eta eskerrak nola ez epaimaikoei. Arantxa falta zaigu, baina Yolanda, Beñat, Ana, Ignacio, Matxin, urtetan zaudete gurekin eta benetan eskertzekoa da, eta espero dut norbaiti zorionak ematen zaizkionean esaten da bezala urte askuan izan dadila. Aurten 31 urte izango dira urrian Koldo Mitxelena hil zela. Ta nik ez dakit zuek zenbat dakizuen Koldo Mitxelenari buruz, zerbait kontatu dizueten, eskolan edo etxean, batzuk neska mutikoak zerate, beste batzuk neska mutilak, behar bada neska mutil zaretenak zerbait entzungo zenuten. Eta oroar pentsatzen dut, aurten eta datorren urtean zehar, Koldo Mitxelenaz entzungo dugula, behin baino gehiagotan, euskara batuari lotuta entzungo dugu bere izena. Hain zuzen ere, aurten urrian izango diralako 50 urte, Euskaltzaindia, Arantza Zunbildu eta euskara batuari hasiera eman zion biltzar hauetako aurrean ditudan batzuk oso ondo ezagutu zenuten da gogoan duzuen biltzarrura hasi egin zenetik eta hortik aurrera euskara batuaren garapenean murgildu ginenetik. Baina Koldo Mitxelenak beste lan askoren artean literaturaz ere idatzi zuen. Eta Koldo Mitxelenak literatura ez bakarrik bere artikuluak idazteko baliatu zuen. Koldo Mitxelena literatura zalea zen. Euskal literatura oso ondo ezagutzen zuen bere garaikoa eta kanpoko idazleak ere ondo ezagutzen zituen, irakurtzen zituen eta maite zituen. Eta gaur, nire hitz hauek ontzeko, Koldo Mitxelenak 1951an, pentsa noiz, idatzitako artikulu batetik 2 ideia hartuko ditut, 3 behar bada. Literaturaren, euskal literaturaren etorkizunaz ari zen, gerra ondorengo urte latzenetan. Lizardik, Horixek, Aitzolek, mamitu zuten belaunaldiaren
gainbeheraren gerra zibilak hautsitako belaunaldiaren ondoren, euskal gizartea oroar burua altxaezinik zebilenean. Eta Koldo Mitxelenak besteak beste hauxe esatezun. Geroa geure gain hartu beharko dugu. Eta gero horretan literatura eta hizkuntza uztartzen zituen, eta esatezun erdia gorturik gureganaino heldu den hizkuntza aurrera ere biziko bada, gure eskuan dagoela alegintzea orain arte inoiz ez bezala. Eta hortarako nahi hutsa, ondore gabeko nahia, eragin indarrik gabekoa ez dela aski izango. Hizkuntza 1951 baino askoz hobeto dago, baina oraindik ere lanean jarraitu behar da. Zuek dagoeneko hasi zarete, eta nik espero dut horretan aurrerantzean ere jarraituko duzuela. Zer gehiago esaten zuen Koldo Mitxelenak? Gogorarazten zuen, eta hori behin baino gehiagotan entzuten dugu, hizkuntza gutxik egin dute literaturan euskarak bezain sarrera pozgarria. Eta zergatik esaten zuen hori, kantua behar bada ezagutuko duzue. Beñat Etxeparek 1555 pentsa orain dela zenbat urte, euskera jalgiadi dantzara, jalgiadi mundura, jalgiadi plazara esan zuelako. Beraz, euskera jostatzearekin, diversioarekin lotzen zuen. Eta Koldo Mitxelenak literatura mota horri eman nahi zion jarraipena. Eta literatura mota horri jarraipena emateko gazteak zituen buruan. Gazteak berak esaten zuen bezala, danetik bizi beharra, ezin bizia, maitasuna, gorrotoa, ametsak, batzutan amets zurrak, amets eroak, guzti horretaz idatziko zuten gazteak, eta literaturari etorkizuna emango ziotenak. Ni seguru nago Koldo Mitxelena gure artean balitz eta dagoen lekutik ere, pozik egongo dela ikusten duelako urtez urte zenbatek egiten duzuen idazteko alegina. Hain zuzen ere, oraintxe entzun dugu 1118 lan. Oso pozik egongo litzake, berak literatura esaten zuenean, buruan etzuelako komikia, eta ez zituelako beste hainbat adierazpide literaturarekin lotzen ditugunak. Oso pozik egongo zen horren beste ohorezko aipamen izan direla jakitearekin. Oso pozik egongo zen 14-18 urte bitarteko kategorian iaz baino sari gehiago egon direla jakitearekin. Eta beraz, berak artikulu horretan egiten zuen bezala, nik ere animatu nahi zaituztet idazten jarraitzera. Behar bada, bakoitzak zeuen ikastetxeak horretara eraman zaituztelako idatziko zenuten. Baina, seguru nago, gozatu ere egingo zenutela. Eta zuetako batzuk behintzat animatu nahizko zintuzteket guztiak idazten jarraitzera. Berdin dit, komikia, bertsoa, ipuin laburrak nahi duzuena, baina idazten jarraitzera. Baina ez hori bakarrik. Mitxelenak artikulu horretan esaten zuen, beste guztion gain eta edozer baino gehiago, entzule eta irakurleen lana dugu beharrezko. Eta Sarak esan du, sari hauek badirela irakurmena sustatzeko ere, irakurzaletasuna sustatzeko. Eta alderdi horretatik ez bakarrik idazten jarraitu, irakurri eta irakurri. Behin baino gehiagotan entzun dugu, azken boladan, gure eskoletan, irakurketan emaitzak ez direla nahi bezalakoak. Irakurtzen jarrai ezazue. Baina ez bakarrik gazteak, hemen zaudeten guztiak, zuen erantzunkizuna lehenengo, erantzukizun hori nolabait lehenengo zeuen etxetan hasten delako. Askotan esaten da eskolak landu behar du, bai, eskolak landu behar du. Eta hemen aurkeztu diren eta saritu ditugun neskamutiko eta neskamutil hauen eskolek sekulako lana egiten dute urtero sari hau sustatzen, beraien ikasleak animatzen. Baina gauza askotan etxea izaten da lehenengo eskola. Eta beraz nik animatuko zintuzketet, berdin dit euskeraz irakurtzeko zaila gertatzen bazaizue, ohiturarik ez baldin baduzue, irakurri gaztelaniaz. Baina
neska mutil hauek ikus dezatela eta beste askok ikus dezatela etxean eredua, ikus ditzatela liburuak, ikus ditzatela komikiak, ikus ditzatela ipuinak, entzun ditzatela bertsoak, jaso dezatela literaturaren eta kulturaren ondasuna. Eta horixe da gaur esan nahi nizuena, segi idazten, batez ere segi irakurtzen, eta horretan eredua guztiok eman. Eta eskerrak, lehen ere esan dut, baina berriro ere, honetan urtez urte, alegintzen diren irakasle eta eskola guztiei. Eskerrik asko, Miren. Hogeita 9. Koldo Mitxelena lehiaketan, olerkiak, komikiak, ipuinak, bertsoak eta aurten 4. aldiz mikroipuinak ditugu. Erromantikoak batzuk, divertigarriak beste batzuk, sakonak ere badira, tristeak edo misterioz betetako kontakizunak. Besterik gabe, has gaitezen gaurko ekitaldiarekin. Olerkiekin hasiko gara, bai? Aurten 3 saritu ditugu olerkian, C, E eta F kategoriatan. C kategorian, 10, 12 urte. Zurriolatik, Intza Zabalo Ezkurra gure urtaroak izeneko olerkiarekin. Igo pixkat, hortxe. Urtearen hasierako urtarrilean, nire gelako leiotik begiratu eta belarra izara zuri batez estalia egoten da. Jolastera atera nintzen eta hauts zuri batez egindako laguntxo bat aurkitu nuen, elur panpin batzen. Berarekin jolasten hasi nintzen, baina gauza arraro bat gertatzen zen. Belarretan zegoen izara zuri hori desagertzen hasi zen, eta egin berrin nuen laguna ere desagertzen zioan poliki-poliki. Pentsatzen hasi, eta beste urtaro bat hasiko zela pentsatu nuen, udaberria. Oso ondo, zorionak, Intza, zorionak. Esan beharra daukat, bertxotan eta komikian ere aipamena jaso duela, eta bere aizpak ere 2016an irabazi zuela, osake familiatik dator hau. E kategorian, 14-16 urte, Klaret ikastetxetik, June Esnal Altzuagarai Giz Artea olerkiarekin. Aurrera, June! Mundu guztia ari da bere mugikorrari begira. A ber, holaxe, hasi berriro, lasai. Mundu guztia ari da bere mugikorrari begira. Guztia zein injustua den jakinaian ari badira, mesedez, gerturatu zaiteztela egiara, sufritzen ari den norbaiti begira diezaiotela aurpegira. Gehien lapurtzen dutenek izaten dute zigor txikia. Hori alda justizia, hori alda etorkizun garbia, ez nekien katu nimino batetik atera zitekera basapiztia. Inork ezer egiten ez badu, zergatik ni hasi. Pentsamendu horrek egiten gaitu nahasi. Azkenean, geu gara gure zailtasunen sasi. Guztiak guztien gandik beharko genuke ikasi. Gure barruko nahiak egin dezan garrasi. Osondo, June. Galderatxo batiko izut, momentu bat. Jarri mikroa, mesez. Zulen urtean, hau bixan egon zinen, ez? Urruzunoekin. Zemuzko esperientzia izan zen. Oso ondo. Eta aurten ere joteko asmoa? Bai. Bueno, bintze tokatzen bazaizu bintze eta puntatu zea, ez? Osake jende animatzen dezu, ez? Parte hartzea zozketan. Osondo, eskerrik asko. F kategorian, 16-18 urte, Santo Tomas Lizeotik, Miren Agirre Gomez Korta Iza. I have a dream, amets bat daukat olerkiarekin. Amesten dut, egunen batean, eguzkia sartaletik aterako dela, eta txoriak lanera eta pertsonako deietara joango garela. Amesten dut, egunen batean, txokolate zaparra da bota eta hor guztiek izango dutela jatekorik. Amesten dut, egunen batean, itxaso edabe magiko bihurtu eta Mediterraneako ieslari guztiek berpiztuko dituela. Amesten dut, egunen batean, denok daltoniko bihurtu eta luzerkinen ametsa, behingoz eta betiko, bete egingo dela. Amesten dut egunen batean, mendiak, harriak eta pertsonak gizaki bihurtuko direla. Amesten dut egunen batean, eguzkia sortaletik sartuko dela. Eta hori bai egun ederra.
Eskerrik asko, Miren. Mirenek segulako kurrikuluna du. 2017an olerkia sarian, aipatua mikroipuinean, 2014an Donostia 2013 sari berezia irabazi zuen. Aurten beste bi aipamen jaso ditu. Lehen urtean ere, Abixara juntzinen, Zuraizpa Maialenek ere olerkian irabazi zuen. Zer da, hau, zorionak. Bueno, eta orai jarraitu aurretik, beste kantutxo bat oparituko dizu, bai? Adibidez, Mikel Laboaren Ekazti Errariak. Venga. Hegazti errariak pausatu dira leioan, argia eta itzala bereizten diren lekuan. Argia eta itzala leioan pausatu dira, hegazti errariak pausatu dira, hegazti errariak. Hegazti errariak pausatu dira leioan, argia eta itzala bereizten diren lekuan. Argia eta itzala leioan pausatu dira, hegazti errariak pausatu dira, hegazti errariak. Hegazti errariak pausatu dira leioan, argia eta itzala bereizten diren lekuan. Argia eta itzala leioan pausatu dira, hegazti errariak pausatu dira, hegazti errariak. Guazen orain komikien atalera, irudiekin eta hitzekin jolas egitera. Aurtengo uzta oso aberatsa izan da, eta hori pozik egotekoa da. Guztira 5 saritu dauzkagu, eta urtero bezala gurekin dugu Mattin komikigilea komikiak komentatzeko. Txalo bero bat, mesedez. Aurrera, Mattin. Bueno, Mattin, ze moduzko maila ikusi duzu aurten? Oso maila ona eta zaila izan du da erabakitzea eta aukeratzea, baina horrelaxe izan du da bai. Bueno, aurrera jarrituko dugu orduan. Venga, B kategorian 8-10 urte, Zurriolatik, Izaro Arentzana Beristain, goxoki indartsua komikiarekin. Aurrera. Jarri hemen hobeto. Atrilla, hementxe, hobeto hementxe bai. Gauzatxo bat, liburuskaetan komikiak dituzue ireki eta horrela jarrituko dezute errexago. Bueno, zorionak eta zuri ze goxoki gustatzen zaizu bereziki? Marrubizkoa. Marrubizkoa.
Eta azukre dutenak edo azukre gabekoak? Azukre dutenak. Eta Omar Rubizko alda, hemen jarri ezuna. Amona indartxu bihurtzen duen hori, bai? Ez dakizu. Zorionak, oso lan balita honetan. B kategorian ere, 8 urte, Zurriolatik ere, Amaia Ausin Sarasua, Super Hiruak komikiarekin. Aurre, Amaia. Torrenago mesedez. Altxatu denek ikusteko. Bueno, Super Hiruak. Eta laugarrenik baldago. Ez. Guain konturatu naiz Lola lehenengo Super Hiru honek zurantza duela, Zuzea? Ez? Zein da zure marrazteko eta idazteko momenturik gustokoena? Goiza, eguerdia, iluna barra? Goiza. Zergatik? Lo egin eta gero ez nago nekatuta eta indar gehiago ditut. Claro, inspirauta zaude. Oso ondo, hori da, oso ondo. Eskerrik asko eta zorionak, Zorionak, Amaia. C kategorian 10-12 urte, Jakintzatik, Beñat, Salaberria, Arija, Lukas komikiarekin. Aurrera, Beñat. Torrenago mesedez. Lukas. Nik hartu diet honi zera Japoniako tankera edo, egon altzea inoz Japonian? Ez. Eta gogorik baldezu juteko? Bueno, bai. Noiz jungo zinak, Japoniara? Ze urtarotan eta ze urtetan edo? Udaberrian, eta ez dakit. Martxoan. Martxoan? Bai. Hurrengo urtean? Bai. Zenbat egunetarako? Astebete. Astebete bakarrik edo gehiago? Bueno, Zurekin joan gaitezke? Ez barri ikusi. Egiten duzu lehenengo komikia da edo askotan egiten dituzu komikiak? Lehenengoa da? Ba oso lan polita. Zorionak benetan. Zorionak, Xeri zaitezke. Osongi, venga. E kategorian, 14-16 urte, Herri Ametxe Ikastolatik, Maider Rua Gual, Bihotz Ubela izeneko komikiarekin. Aurrera. Bueno, zoritxarrez, hemen ikusten da lehenengo bineten iluntasuna, ez da? Hemen bereziki bigarren binetan. Eta tamalez, oraindik gai honek zer esanak hartzen digu. Zein da zure asmoa komiki honekin? Asmoa, hombre, zaila da ez. Esatea, adibidez, neska horrek, bigarren atalean ikusten da, baina sinestua ez zatea beldur da, ez? Eta orduan, emakume guzti hauek, salatzen duten emakume guzti hauek, sinestuak izatea, izan ere salaketa hori indar handia behar du, eta ez dingara horrela jarraitu. Ez da, ezin dugu horrela jarraitu, arrazoia duzu. Esan beharra dago, Maiderrek lehengurtean ere irabazi zenuela ez, komikian, 2013an ere 10 urtekin irabazlea izan zela. Beraz, artista hutsa dugu hemen parian. Txalo ero bat, bera entzat, oso ez. Eta, kategorian, 14-16 urte, Lasai San Luisetik, Jonander Alonso Ortiz de Elgea. 114 txingo ondoren komikiarekin. Aurrera, Jonander. Bueno, 114 txingo ondoren. Nei burura etorri zait, 114 orrialdeko liburu bat egin barko dezula honezkero, ez da? Bai, ba. Baduzu honezkero asmo hori? Bai, ideia honekin ez, baina igual beste batekin bai. Urtero horri bat oia egiten dut, bai. Jonanderrek orain dela 2 urte irabazi zuen, lehen urtean ere irabazi zuen, eta lehen urtean irabazi, eta seitun esan zen duen, jaurren urtekoa prestatzen hasiko zinela. Zenba denbora emati zuelako komiki batek egitea?
urte bat, baino ez da jarraitua. Bueno, ja, noizean behin, ez? Bai. Baina kriston lana da, behiratu. Utxinaka. Orduan urren urterako ere, hasiko zea bezala prestatzen? Bai, baina motzago. Motzagoa, hau luzeia igual. Bai. Horren beste lan ez egiteko, ez? Bueno, bai. Gainera oso gai interesgarria. Nik lehen esan dio, ni igual ja pixka zartutan haula eta oso moderno dela eta igual gazteagoek hobeto lertuko dute, baina sekulako lan egin duzu. Zorionak. Txalo beroa dela entzun, mesedez. Maiki, eskerrik asko, urren urteen berriro ikusiko zaitugu? Hori da. Venga, oso ondo. Komikiekin amaitu dugu, eta orain ipuinekin hasiko gara. Bueno, orain ipuinean 7 saritu dauzkagu, iaz baino bat gehiago. B kategorian 8-10 urte, Lasaietik Aizea Lores Etenza, urrezko maskorra izeneko ipuinarekin. Aurrera! Jarbiskatatzeago. A ber, hortxe. Duela 5 urte, kursaleko aretoan zinemaldiko zuzendariak, aktoreak eta aurkezleak zeuden. Handik ezkutatua Charlie Ross detektibea zegoen. Charlie Ross oso altua zen, begi berdeak zituen eta ile marroia. Lucia Blanco ere bazegoenan, Charlie Rossen laguntzaile gisa. Bapatean oihu bat entzun zen, urrezko maskorra lapurtu dute, oihukatu zuen laguntzaile batek. Jarraian, Charlie Ross detektibea abian jarri zen maskorra zaintzen ari ziren pertsonei galderak eginez. Zuzendari jauna, zu non zeunden urrezko maskorra lapurtu dutenean, galdetu zuen Charlie Rossek. Ni Lucia Blancorekin hitz egiten ari nintzen urrezko maskorrari buruz, erantzun zion Robert Golmos zuzendariak. Zuzendari jauna, eskerrik asko laguntzaagatik, esan zuen Charlie Rossek. Charlie Ross estenatokira igo zen pistak bilatzea, baina soka urdin txiki bat aurkitu zuen bakarrik. Oso ondo izea. Ni gauza bat esango dizut, horrela jarraitzen badezu, zuk idatzitako gidoi batekin eramango duzu egunen batean urrezko maskorra, ikusiko duzu. Benetan, kristuna da. C kategoria, 10-12 urte, Zurriolatik, June Hek Aranburu, arrano baten bizitza ipuinarekin. Aurrera, June. Egunero goizeko zauzetan esnatzen naiz, gosari bila. Lehenengo gauza animalia bat aurkitzea da, horretarako bazterguzetan begiratu behar da. 20 minutu geroago ekin oso familia bat topatu dut, beraiek nik ustean egan atera dira beldurtuta. Eta pentsatu dut, zergatik ez ditut barazkia jaten haragiaren ordez. Gizon zer baten baratzera joan naiz, han tomateak eta zenarioak hartu eta nire kabira berriro itzuli. Eta gozaltzen hasi naiz. Gozari amaitu dut eta sobratu diren zatiak bazkaltzeko erabiliko ditut. Bazkai arte denbora luzea dut. Zer egin dezaket, pentsatu dut nire baitan. Badakit, hegaldi luze bat egingo dut. Bidean nindoala biarrano ikusi ditut. Osaba Josemari eta Izeba Maialen. Eta beraiekin hasi naiz hizketan. Beraiekin hizketa amaitutakoan etxera joan naiz. Gozariko soberekin bazkari egin dut. Eta plateraren izena azetea. Izatea pentsatu dut. Azenarioa eta tomatea. Aze izena hona asmatu dut. Hon egin. Asa ondo, June. Bera izpan ere komikian aipatu izan da, hainbat urteetan. C kategorian, 10-12 urte, Lasaie San Luisetik, Urki Garro Ugerte Mendia, baserriko abentura ipuinarekin. Aurrera, Urki! Oier, ezin duzu horrela jarraitu. Esan dit gaur amak nire ikastelako notak ikustean. 5 gutxiki ekarri ditut, baina ez eta sola. Ni lanean hasiko naiz, ez daukat ikasi beharrik ama, esan diot. Ama, asko poztu da, irrifar handi bat egin du eta proposamen bat daukala esan dit. Egun batzuetan beidaliko nahuela Aitona eta Amonaren baserrira. Aitonak nire lanaren arabera ordainuko dilala eta horrela langileen bizimodua ezagutuko dudala. Ni gutxitan joan ez Aitona eta Amonaren baserrira, eta betiko izango da, ederki jan eta nahi dudan egin, baina oraingoan egun gehiagotan.
Mugikorra hartu dut, baita tableta ere eta baloia noski. Urki, zu, jarri argumentu bat. Zu, Aitonaren baserrira juten zarenean ere baserriko lanak egiten dituzu? Ez? Esplikatu jendei zer den behiei azpiak ateratzea. Zer nik genekien, batzuk jakin dute bestatzuk ez, zer da? Eske jaztunet. Zaltzan, sardeskakin edo ximaurra moitzea, holako zer esplikatzezu. Azpiagatzea. Berriro irakurri barko zuzuk idatzitakoa, Eseri, esgarrik asko Urki. D kategorian, 12 urte, Santo Tomas Lizeotik, Malen Izeta Egia Zabal, inor ez ipuinarekin. Aurrera, Malen. Iluntasuna eta iluntasuna, ez nuen gehiago ikusten. Munduan bizi ziren pertsona guztien beldurra, nire 8 urteko gorpu txikiaren barnean egongo balitzu zela sentitzen nintzen. Urduritasunak, izuak eta bizidun batek sentitu ditzaken sentimendu okerrenek hankak geldirazten zizkidaten, ezin nuen ies egin. Nire bihotz taupadak pixka bat moteltzea lortu nuenean, ohe batean etzan da begiak estalirik nengoela konturatu nintzen. Hankak asken dituen bitartean, eskuak plastikozkoa zirudien sokantzeko batekin dituen elkartuak, ohe burura elkartuak. Galtzarik gabe nengoela hartu nintzenean, emakume gazte baten beldurrak sortutako oihuak entzun dituen. Bat-batean amaitu egin ziren, oihuak eta bere bihotz taupadak. Isiltasuna erabatekoa zenean, urratsak entzun nituen, nigandik geroz eta gertuago zegoen pertsona baten urratsak. Bere atxan nire aurpegia nabaritu arte gerturatu zen, Espainien ondoan muixu bat eman arte. Nire begi urdinek malko handi bana bata zuten, beldurrak eragindako malko bana. Geroztik gertatutakoaz ez nahi ziurtasunez gogoratzen. Ez dakit zer egin zidan, zertarako izan nintzen erabilia. Esan zuen Indirak ahotsa hul batez. Zorionak, Malen, oso historio gogorra da, baina oso ondo idatzita, benetan, zorionak. Bona eta, bada garaia beste kantutxo bat entzuteko, ez da? Oingontan zein, lauarena era, Aizegoa? Venga. Aizegoa, gau epela, ilargiaren argi, mutxurdinak lehioetan, telatuan katubi. Aizegoa, gau epela, ilargiaren argi, mutxurdinak lehioetan, telatuan katubi. Bidertzia zenbait kanta, gauerdi zarnoari, gaineko sorgintzarrak, keinuka ilargiari. Aizegoa, gau epela, ilargiaren argi, mutxurdinak lehioetan, telatuan katubi. Aizegoa, gau epela, ilargiaren argi, mutxurdinak
katuan katu bi. Bidertzian zenbait kanta, gauerdi zarnoari gaineko sorgin zarrak keinuka ilargiari. Haze artista barea. Ipuiekin jarraituko dugu. Kategorian, 14-16 urte, Zurriolatik Lore Lasa Elosegi errekrutatzea ipuinarekin. Aurrera. Afada Labi dut izena, eta Lepokoa naiz, Siriakoa. 10 urte ditut eta ez dut etxerik. Izan ere, ISISeko terroristek hiria suntsitu dute. Ama, Ismail nire neba txikia eta 3 aterpet txiki batean egiten dugulo. Ezkutaleku bat ere badaukagu, Iraketik datozenean gu ez aurkitzeko. Siriako armadaren gandik ere ezkutatu behar dugu, bestela soldadu izatera behartuko naute. Ismail oraindik gaztegia da, baina ni prestatzen hasteko nahiko handia naiz. Noiz behinka, hiriko beste pertsona batzuk gurekin lo egiteko eskatzen digute, eta guk janaria lortzaren truke uzten diegu. Askotan ez dira itzultzen, erdun sentitzen naiz kasu horietan. Baina amak dioen bezala, garai hauetan ezin da ezer musutruk eman. Oso ondo, zorionak, Lore. Benetan irakurri danak, merezi dute eta. Kategorian, 14-16 urte, Zurriolatik Luken Ruiz de Loizaga Cruz, oinordekoa izeneko ipuinarekin. Altxatuz, Egun euritxu bat zen, eta nire etxean gosaria prestatzen ari nintzenean etxeko atea jo zuten. Baina istiero honekin hasi baino lehenago nire burua aurkeztu beharra daukat. Ni Imanol Larrañaga naiz eta Bilbotik 20 minutura dagoen herri oso txiki batean bizi naiz, Bizkaian. Istiorarekin bueltan, egun euritxu hartan atea jo zuten, eta atea irekitzerakoan postari bat ikusi nuen. Baina ez zen postari arrunt bat, horiz jantzita doazenak eta kartak eramateko zakua zeukatenak. Baizik eta traje beltz bat, gorbata gorri bat eta telazko eskularru zuri batzuk. Zer nahi zuen galdetu nion eta ezer esan gabe mezu bat eman zidan. Ferdinand jaunak gaur gauean Zarautzeko jauregian ospatuko duen festara gonbidatzen zaitu. Festara ipuinetako pertsonai batez mozortuta joan behar da. Gainera, beste pertsona bat gonbida dezakezu. Ipintzen zuen bertan, baina postari elegante horri mezua giazkoa ote zen galdetu behar nioenean, agertu zen bezain misteriotsu desagertu zen. Oso ondo, zorionak Luken. Eta, ipuiekin bukatzeko, F kategorian 16-18 urte, Lasaia Donostiatik Ane Barela Etxeberria Leioko Neska izeneko ipuinarekin. Nire kaiolan babestuta, zeruak urdina dirudi, amaigabea, helmugarik gabe egan egiteko modukoa. Odeiek inbidia ematen didate, hain dira askeak, hain dira gozoak, negar egiten dutenean mundu aldatzeko gai dira, eguna itzaltzeko gai dira haien malkoekin. Ni hori egiteko gai banintz ez litzateke eguzkirik egongo. Askatasunik ez dudala diot, baina zinukatu nire presondegia luxuzkoa denik, egokitutako espazioa neuretzako bakarrik. Lehiondotik mugitzea ala ere egin nahi ez dudan zerbait da. Gainerako munduak mugitzen jarraitzen duela ikusteak lasaitu egiten nau. Nek sufritzen dut, beraiek ez. Denbora aurrera doa.
Nire egoera aldatu izanagatik ere besteenak berdin dirau. Haupa, ane. Anek 2014an Helduaien Ingles Akademia sari ipuinean irabazi zuen. 2017an ipuinean saritua eta olerkian aipatua eta 2017an ere hau bixara joan zen. Osea, sekulakoa ere bai. Bueno, zorionak, ipuin zoragarriak, benetan. Lehiaketa honek helburu asko ditu. Sortzeko gaitasuna, lankidetza eta errespetua sustatzea. Mundua ulertu eta adierazteko zuen bide propioak aurkitzea eta guzti hau urratsez urrats euskaraz egitea. Eta orain, gogoratu nahi dizuegu, 21 irabazleekin batera 40 aipamen berezi ditugula. Lan hauek irabazleak izan ez badira ere, azken fasera iritsi dira eta hori asko da noski. Bukaeran diploma bat jasoko dezute eta jarraitu margotzen, idazten, bertxotan, azken finean jarraitu beti zuen sormenari kasu egiten. Inazio eta Anaren laguntza eskatuko dut, zerrenda irakurtzeko mesedez, jarri zaitezte hementxe, eta nahi dezutenean. Ane Agirre Álvarez. Miren Agirre Gómez Korta Iza. Xabier Alduntzin Susperregi. Nuria Andueza Cruz. Matxin Arana Lopetegi. Irati Aresti Pérez. Intza Artetxe Oronoz. Nerea Azkune Maiz. Olaia Barriuso Aizpurua. Itxaso Begiristain Aramburu. Marta Buendía Iglesias. Iker Castro Delfiz. Miren de Paul Aizpuru. Luca Diana Hermosilla. Unai Dorado Iturburu. Yune Esnal Alzugaray. Aitana Ferreira Mendoza. Nerea Ferreiro Carretero. Elena Gamecho Fortea. Ane Gamboa Santos. Iker González Aramburu. Ekai Iraeta Uria. Ainara Jiménez Iñarra. Gorka Larumbe Dongo. Marta Loidi Urkizu. Oiana López Ederra. Lucía Martínez Martínez de Lizardue. Oiana Murguiondo Arzalluz. Maitena Ostolaza Cogollos. Enara Rodríguez González. Unai Ruiz Mujica. Nayara Udakiola Agirre Bengoa. Jon Usabiaga Gurutzeaga. Intza Zabalo Eskurra. Julen Zabalo Odrozola. Garazi Zubillaga Otamendi. Eta Uria Zugasti Bakero. Zorionak. Eskerrik asko. Bertsuekin hasiko gara orain. Aurten 3 saritu dauzkagu. Eta urtero bezala, Beñat, hementxe dugu Beñat Gaztelumendi, gurekin bertsua komentatzeko. Aurrera, Beñat. Eunda 52 bertso aurkeztu dira aurten ez da, eta lehen urtean 72 izan ziren. Osake askoz gehiago, hori notiziona da? Bai, kopurua igotzea beti da notiziona, eta mailari eustea ere ez da gutxi, eta aurten ni behintzat gozatu handia hartu dut, hauen lanak irakurtzen, eta bai, itxura hona dauka. Oso ondo, hasiko gara, sariak banatzen. B kategorian 8-10 urte, Zurriolatik, Sara Balerdi Mendizabal, nire txakurra bertsoarekin. Zorri, Sara, jarri dugu bestaldean. Txakurpol... Bien artean, bien artean. Bat, bi, eta hiru. Txakurpoli badaukat izena duzinba, nerekin jolastera beti etortzen da. Guztietan honena txakur moñoñoa, nerekin jolastean kentzen dit moñoa. Janaria eskatzen aurpegi kukia, kanporateratzeko jarri berokia. Lapurtzen dit bokata ni merienda gabe, gero gehiago nahi du txakurrak alare. Lai, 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 txakurrak alare. Lai, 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 txakurrak alare. Aupa, Sara! Eskerrik asko, Sara!
Haupa, ez da erreza hemen denen aurrean kantatzen jartzea, ez da bat ere erreza, oso ondo zara. C kategorian 12 urte, Zurriolatik ere, Telmo Agirre Arraras, motxila baten historioa. Makinaren azkena zegon aurretik Tailandian jaio nintzen rikurlen fabrikan. Lasaituan engola entzunun kanpoan motxila eta bestea sartu furgonetan. Ikastolara joan naiz ume askorekin guztiak flipatuta nire diseinukin. Mateko klasea naiz motxila askorekin, oraindik daude eta berreketarekin. Urte bat pasatu da eta nago aztua, kontenedore zar bat dut bizilekua. Beste fabrika baten sartu nautenean, biziklatu didate arbela batean. Telmo. Torri bainat. Hirugarren saritu bat dugu, baina ezin izan du etorri, baina bere izan aipatuko dugu noski. F kategorian, 16 urtez, Santo Tomas Liceotik, Jon Auzmendi del Valle del Ersundi, Kirola Kirol izeneko bertsoarekin, berari ere bat txalo bero bat noski. Eta orain, nola ez, bainat hemen dugula aprobetxatuz, eskainiko diguzu bertsoren bat, ezta? Aurreak. Guk zuen lanak irakurriaz, hain pasatu dugu ongi, disiplinatik disiplinara, kategoriz kategori. Berdin da ironia fin, edo gogo eta lodi. Irabazi zein ez irabazi, gutxieneko da hori. Egin duzuen lanaren gatik, eskerrik asko den hori. Irakasle eta sustatzailei, eskerrona eta omena, bide estua izanagatik, uste eta kanonena. Gure barruan daukagun hori, ez da beste inorena, luzaro segi dezagun lantzen, hizkuntza eta sormena. Hori delako gure buruak, lantzeko bide onena. Eskerrik asko bainat. Mikroipuinen atala dator orain. Orain dela 4 urte berrikuntza izan zen atal honetan, urtetik urtera lan gehiago aurkeztu dira. Aurten 60 lan jaso ditugu. Lehengo urtearekin alderatuta ia bikoitza. Mikroipuinak ipuin motzak dira. Txikiak, neurriari dagokionez, baina handiak edukiari eta sentimenduei dagokienez. 3 saritu ditugu. E kategorian, 16 urte, Zurriolatik, Garikoitz Diat Ballesteros, 7 eta Herritako treneko neska mikroipuinarekin. Aurrera, Garikoitz. Aspalditik ikusten dut neska hori. Goizero, 7 eta Herritako trena hartzen du nik bezala, lanera joateko. Oso berezia iruditzen zait gure erlazio bitxia. Noizbehinka begirada motz bat partekatzen dugu. Segundo pare bat dira, baino barrutik orduak dirudeten niretzat. Bihar berarekin hitz egingo dut behingoz. Gaur 7 esnatu naiz, tren hartzeko berandu. Trenak muturraren aurrean alde egin dit. Neska treneko leiotik ikusi dut eta triste zirudien. Gero pankarta handi bat ikusi dut. Linea Hernani Lugaritz cerrada por obras del metro. Hortik aurrera Donostiako metroaren aurkako manifestazioetara joan naiz. Ez dut bat ere galduko. Zerriana Garikoitz. Aupa.
F kategorian 16-18 urte, Santo Tomasetik, Ander Laboreria Garzia, ahate itxusia mikroipuinarekin. Aurrera. Bazen behin Donald izeneko ahate bat, parkeko nagusia zen eta beste ahate guztiek berak zioena egin behar zuten. Egun batean, aintziran iskanbila handia zegoela ikusita, errua ahate beltzei leporatu zien. Ondorioz, putzuaren inguruan esi bat eraiki eta ahate koloredun guztiei sarrera debekatu zien. Halere, arazoek antxe jarretzen zuten, eta hauen errua, ahate bikote baten azela erabaki eta erbesteratu zituen. Arazoak ez ziren amaitzen, eta oberena ahatemei egotzi eta hauek ere urmaletik kanporatu zituen, eta gauza bera egin zuen geratzen ziren beste ahatekin. Donald bakarrik geratu zen aintziran, eta harrigarria denez, oraindik ere arazoak zeuden. Norena zen errua ba? Apander. F kategorian ere, 16-18 urte, Santo Tomasetik, Alba Fernández Pita Maitagarria mikroipuinarekin. Aurrera. Denak oso arra zeuden bere lorpenaz, baina bazekien etzekitela egia osoa, eta inoiz ez zutela jakingo. Oso ondo Maitea, azkenean bakarrik lo egiten ikasi duzu, emakumetxo bihurtu zara. Bera isilik geratzen zen, ez zuen inoiz erantzuten, barre egiten zuen soilik. Bere urtebetetze egunetik gauero egiten zuen moduan, bere gaumaiko beko tiradera ireki eta 6 urte bete zituen egunean oparitu zioten liburua atera zuen. Oean sartu eta dardarka baina kontu handiz, betiko orrialde beretik ireki zuen. Hantxe zegoen, beste behin, eskua luzatu eta liburuko maitagarri xarmangarriak gogor heldu zion. Liburutik atera eta bere ondoan etzan zen. Lasailo egin, nik zainduko zaitut. Aupa, Alba. Eskerrik asko. Hemen bukatu dugu gaurko sarituekin, denen izena esan dut ezta, denen saioan bazkuntzait eta bazpare. Baina, orain beste kontutxo bat aipatu behar dizuegu. Azken 3 urteetan E eta F kategorikoi urruzonen egiten den literatura gonaldian parte hartzeko aukera emantzaile. Aurten ere zozketa egingo dugu eta horretarako behar den mesedez Jolanda hurbildu, inportaz bazaizu. Aurten 4 saritu izango dira. Lehen urtean 3 izan ziren, aurten 4. Zuk bertan ere parte hartuko duzu, ezta? Kontatuko dugu pixka bat? Bai, bueno, aurten zugarra murdin egingo da, eta ez dakite oso ondo ze etxetan den ere, baina, bueno, hau bixan 4 edo 5 aldiz edo egon naiz, eta oso ondo pasatzen dute, eta oso ondo pasatzen dugu. Normalean, astebete inguruko izaten da, eta hor gauza desberdinak egiten dituzte, elkartzen dira hemengo 4 horiek, urruzunotarrak lehiaketako beste irabazleekin, orduan elkar ezagutzeko aukera edukitzen dute, eta ni beraikin egoten ez bakarrik egun batez goizean eta arratzaldean. Goizean idazketa tailer modoko bat egiten dugu, eta arratzaldean idatzitakoa nola gorputzera ekarri, nola esan, zer egin idatzi dugun horrekin, ezta? Eta egia esan, niretzat gozamen bat izaten da, askotan hoixe bakarri behar delako leku bat, bildu eta sortu eta ondo pasatu. Eskerrik asko, Jolanda. Bueno, nortzuk diren aurtengo sarituak. Venga, nahi ezun aldetik. Horrexa, Dios, bai. Ez que bestela eroiko dieta. Venga. Hortxe. Tamorra. Ia. Eskerreta ontia dagoen. Maitena Ostolaza Kogollos. Zurriola ikastolakoa. Hemen aldugu, ez? Ez da, bueno. Jonander Alonso Ortiz de Elgea. San Luis de Salle ikastetxoa. Urbildu, argazki ingo dugu. Baina argazkitxo bat ingo dututa. Bueno, ondo. Hemen txebai. Marta Buendia Iglesias, Zurriola ikastolakoa. Balago hemen, ez? Azkena, Irati Aresti Perez. Irati bai? Irati, aurrera, txalo ero bat, irati bentzak.
Jarri zaitezte Jolandarekin hor argazkitxoa egingo dut eta, uste dut. Bale, bentxe dago, bale. Zorionak eta, ala, laster arte. Txointxo guen diozten argazkia, momentutxo bat. Bai, nire bai, venga, jazta. Nire bai, venga. Bale, Jolandarak esan di zerbait esan nahi dula, ezta? Venga, mikroa zurea da. Bueno, Kaixo. Lehen ez dute esan, baina gauza bat esan ditun dire komikiari buruz. Dela, dagoela dedikatuta irakasle bati. Eta irakasle hau Jose Manuel da, eta duela 4 urte esan zidan horrelako ipuin bat egiteko, eta ez du ikusi berak, baina berari dedikatuta egin diot. Eta eskertuko genioke hemen zoten guztioi bezalakoi guri apoiatzeko, eta azkenean premio ere zuen parte da. Eta ere nire familiari, batez ere nire amoiniri, berak lagundu zidalako, eta bere etxean borobilak eta makarroiak jan, eta gero komika egiten nuelako. Osondo, klaro, eske... Bera bezalako guztiei eskerrik asko. Amoiniren makarroiak... Bai, Jolanda, eserine batzu. Eskerrak amoiniei, eskerrak. Eta orain bai, hemen amaitzen da, 29. Koldo Mitxelena sari banaketa ekitaldia. Zorionak irabazleei, eskerrak parte hartu dezuten aur eta gazteei, eta baita ere irakasleei eta ikastetxe guztiei. Oinarriak zabaltzen eta ikasleek parte hardezaten egindako lanagatik. Eta zuek esango dezute, baina nun daude sariak, ez? Badakizute, bai, hortxe daude. Gero bukatzerakoan epaimaikidek emango izkizuete, bai? Eta orain bukatu baino lehen, beste abestitxo bat, ezta? Javier Muguruzaren Benino edo Benito abestia. Aurrera. Niretzako esan zuen Luigi Lombosok, Napoleko auzo pobre bateko umeak, pertsona historiko guztien artean, zorion txuena Benino edo Benito da. Benino edo Benito da. Ondo iruditzen zait Kaligula, Juan Bautista ere gustatzen zait. Bata eroa eta bestia tontua zirelako, baina pertsona historiko guztien artean gehien gustatzen zaidana Benino edo Benito da. Gehien gustatzen zaidana Benino edo Benito da. La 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 galdetu ziotenian nortzen Benino edo Benito ura. Luigi Lombosok erantzun zuen, bada Benino edo Benito. Beleneko hartzai hori da, beti lo dagoena, beti lo dagoena. Ez da jabetzen bere inguruan gertatzen denaz. Ez dauka problema bakar bat ere, problema bakar bat ere, bakar bat ere. Ondo iruditzen zait Kaligula, Juan Bautista ere gustatzen zait. Bata eroa eta bestia tontua zirelako, baina pertsona historiko guztien artean gehien gustatzen zaidana Benino edo Benito da. Gehien
gustatzen zaidana Benito do Benito da Tengo familia argazkia egingo dugu. Gauzatxo bat esango izuet, bi argazkin bat ditugu, bai? Bat hemen eta bestea terrazan. Orduan eskatuko izuet mesedez, senidei eta lagunei horreoteko iseita terrazako argazkia egin arte. Ze bestelak iston naste borrastea sortzen da. Bale? Importaz bazaizue. Urrit zaitezte eta jarri mesedez. Zuena da artea, zuena da kultura, zuena da sormena, eta zuentzako da azken txalo bero hau. Biba zuek, txalo bero bat, mesedez!